Zer da Euskaraldia? Ni Goizane Arrana naiz eta UEMako teknikaria naiz. Bueno, Euskaraldia euskararen erabilera areagotzeko helburua duen ekimena da. Zehazki, azaroaren 23tik abenduaren 3ra izango dena. Eta helburua daukana da, esan bezala, euskara gehiago erabiltzea eta horretarako ariketa sozial bat egingo dugu Euskal Herriko herritar guztiok, eta baita gatikarrok ere. Ekimenaren atzean hainbat eta hainbat erakunde daude, hasi Nafarroako gobernua, Eusko Jaurlaritza, Euskaltzaleen topagunea, eta beste eta hainbat erakunde daude tartean, bai euskarari lotutakoak, direla EMUN, UEMA, Elhuyar, eta beste hainbat enpresa ere, baita Fagor adibidez. Nire ustez oso garrantzitsua da, datuek esaten digutelako ezagutza eta erabilera ez daudela parean. Erabilera ezagutza baino dexente baxuagoa da gaur egun, eta horri bultzada bat emateko oso garrantzitsua izango da ekimen hau. Bakardadeari gaur ez etortzeko. Na, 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 na. Gatikan gertatzen zaiguna da, herri euskaldun badaukagu, Gatika herri euskalduna da, baina datuek esaten digutena da, azkeneko 30 urteak konparatzen baldin baditugu, herri oso ia erabat euskalduna izatetik ez horren euskalduna izatera pasa da. Euskaldunen kopurua, euskara ezagutzen kopurua jaitsi egin da, eta aldi berean baita erabilera ere. Orduan, erabilerari bultzada bat emateko, Gatikan oso garrantzitsua izango da Euskaraldia. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero eta zu Gatikarrei esango nieke noski ekimen honetan parte hartzeko merezi duela, 11 egun irauten dituela, 11 egunetan konpromisoa hartzeko edo ahobizi izan da, etengabe euskarari eutsita edo belarri prest izan da, besteei gonbidapena eginez, norberari euskaraz egiteko, eta egindako lan horrek behar bada gerora fruituak ekarriko dituela, eta esan bezala, merezi duela, eta animatzeko.